Kaixo. Bueno, gu ni nagore, Tanillare. Gea eta gaur gatoz abesteko proposamen batekin, Da abesti bat erritmo afrikarrekin eta abesten den bitartean eskuen mugimendu batzuk, bueno, eskuak eta gorputzaren mugimendu batzuk sartu behar dira koordinatzeko, Orduan, bueno, ba aber zer moduz ematen zaizuen. Abestia jarriko dugu eta hasingo gea. Zekin, bat, bi, iru, la, orain, txalo bat, eta orain da, sorbalda, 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 hanka, hanka eta oinekin, soinua, soinua, berriro, bat, bi, iru, eta la, txalo, sorbalda, sorbalda, hanka, hanka, oina, oina. Ba, euskeraz egingo dugu. Euskeraz? Abestia da, bakarrik abestia. Zutik eserita, zutik eserita, jauzi, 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 zutik eserita. Zutik eserita, zutik eserita, jauzi, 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 zutik eserita. Mugitu korrika, mugitu korrika, jauzi, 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 zutik eserita. Mugitu korrika, mugitu korrika, jauzi, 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 zutik eserita. Ba, orain, eskuen mugimendua eta kanta dana koordinatzen egingo dugu. Jo pixka mai. Hasiko gara, Bat, bi eta hiru. Zutik eserita, zutik eserita. Jauzi, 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 zutik eserita. Zutik eserita, zutik eserita. Jauzi, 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 zutik eserita. Mugitu korrika, mugitu korrika. Jauzi, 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 zutik eserita. Mugitu korrika, mugitu korrika, jauzi, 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 zutik eserita. Bueno, ba, espero dugu gustoko izatea, eta zuek ere zuen etxeetan probatzea, ez da jare? Animatu! Agur!